Iepa, iepa, motxian ebai lehiaketako kide guztie, ni Julen Castillo naiz, aktorea, eta gaurkoan oso pozik aurkezten dizuet aurtengo motxian ebai bideoerronka lehiaketa. Wow, eh? Bueno, jakin ezazuen aurtengo xirikatzailea ni izango naizela, bai? Ni biliko naiz erronken berri ematen, eta zuen bideo guztiak ikusi eta baloratzen. Erronkaren inguruan, bi erronka izango bituela, eta aurreratu dezaket oso ondo pasako dezuela. Eta bueno, dakizuen bezala, logikoa den bezala, erronka guztiek irabazile bat dute. Ba, lehiaketa honetan hainbat irabazi egongo dira. Eta zuek pentsatuko dezue, galdetuko dezue. Zeintzuk dira irabazteko kasua, dure? Ba, lasai, lasai erronka bakoitzean pista emango dizuegu, baina ja, aurreratzen dizuet, originaltasuna eta sormenak pixu handi izango duela erabakiak hartzeko momentuan. Bueno, hau guzti esan da, ba, parte hartzera animatzen zaituzte, eta alaxe bada, aste honetan bertan ikusiko dugu elkar lehenengo erronkari. Aio!